Arratsaldeon ederkik endu dizkiguzue perezak. Itxura ederra ezaldu hartu Gaztelu plazaren ertzak. Sekretismoaz jardun zarete dena ziren zulo beltzak. Kartelak beti bezperan eta beti informazio ezak. Ea ba gaurkoz saio txukun bat egiten dugun zuentzat. Sortu dituzuen espektatiben neurrian egoteko behintzat. David ta Goliat izan zenaren ipuña. Txikiak sortzen digu empatia, handiak berriz iguña. Bueno, txikiak gu gara hemen eta handia eskuña. Haiek legeak dauzkateta, guk jendea ta burmuña. Gure krofundin auzola bata, bestela irratiko kuña. Nola utopia eraikitzeko, amestea dugu muña. Izan dadila gure txoko hau, irautzaren erna muña. Ze horren ezkertiar, ta horren euskaldun, oso ederzar.